Kaixo eta ongetorriak gaurko saiora. Gaurko gonbidatuak Orreaga Fundazioko Koldo Amatria eta Orbi Basoko Beatriz Otxotorena izanen dira. Hala ere, lehenago, asgaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1887ko abuztuaren 20ean, Michele Angiolillo italiar anarkista hil zuten Bergaran, Cánovas del Castillo erail zuelako. Bestalde, abuztuaren 20ean ere, 1927. Urtean, El Fari jaio zen. Gainera, lau urte beranduago, 1941, Slobodan Milosevic, Serbiako presidentea eta Jugoslaviakoa jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez baina 1948, Robert Plant, Britaniara abeslaria eta Led Zeppelin bandako kidea izana jaio zen. Goazen orain, gaurko lerroburuekin. Nafarro gento gita amasei koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Foru erkidegoko 12 urtetik gorako biztanlegoren 185ak dagoeneko txerto dosi bat hartu dute eta bi dosiak hartu dituztenak 175ak dira. 3 eta 18 urte bitarteko 800 pertsonak hartu dute parte uda honetan Coworkings programaren hiri kanpalietan zeinek leku guztiak bete baitituzten. Ingurumeneko departamentuak 181.000 € bideratu ditu Natura 2000 sareko mendilarren kudeaketa jasangarrirako. Ostalaritza enpresen 146ak ezin izango ditu 3. Deialdiko laguntzak eskuratu, gainerako 144ak laguntza jasotzeko aukera izango dutela bermatu gabe adierazi du Nafarroko Ostalaritza Txikien Elkarteak. Nafarroko gobernuak 200.000 € bideratuko ditu Nafarroa ezagutu sareko gunetan garapen jasangarrirako 13 proiektu sustatuz. Kulturak Tafallan Gariposa inguruan agertutako arrasto arkeologikoak aztertuko ditu. Alde zarreko jai batzordeak San Fermin txikiko jaia bertan bera utziko dituela geratuko direla jakinarazi dio udaletxeari. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, 7:30 eta Aranguren ibarrean, Zetak taldeak kontzertua eskainiko du gaueko 10:00 5 € sarreraren truk. Gainera, gaur ere eta ordu berean, gure aldetara bertsosaioa ospatuko dute Ezpeleta jauregian. Bestalde, Antsoaingo Rafael Alberti plazan, Olatz Salvadorren kontzertua egongo da 8:00 hasita. Eta 8:00 ere, Goxuan Salsa taldearen kontzertua egongo da Medialuna parkean. Azkenik, igandean, goizeko 12:00 Kiki Koko eta Moko Paiazoek Natura Gara ikuskizuna eskainiko dute Arangurenen dohainik. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarren erdiek goi mailako hezkuntzako tituluren bat dute. Horretaz gain, zirkulazio eriotzak 2020ean gehien foru komunitatean jaitsi zirela azpimarratzen du azalean. Argazkeren bidez aldiz, Iruña topera dagoela nabarmentzen du. Gai aldatuz, errepatriatutako lehen afganoak Madrilera iritsi direla jakinarazten du azal honek. Baita, besarkaden bidezko bitxien lapurketa handitu egin dela ere. Bestalde, EHNE otxoak ardiei eraso egingo ote dien beldur dela jasotzen du gaurko notiziasik. Eta San Fermin txikito ere suspenditu egin dela aipatzen du. Kiroletan, Osasunak gobernuari 15 milioiren truke taxoare berreskuratzea proposatu diola azpimarratzen du. Gai aldatuz, 123 urte eta Tafallan egon ondoren, Gloriak pertsiana jaitsi duela aipatzen du. Eta bukatzeko, Mama está en las redes, Iruñean errodatzen dela jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarroako osasun zentroek telefono deien ia erdiak ez dituztela hartzen da. Argazkiren bidez aldiz, Espainia afganoendako Europako atea dela nabarmentzen du. Bestalde, gidariak eremu urdina operatiboa izan aurretik ordaintzen hasi direla aipatzen du azalean. Gainera, Iruñeko aldezarreko taberna bat 3 milioi € truke saltzen dela jakinarazten du. Baita zitadela hipikarako jantzen dela ere. Azkenik, Manu Sánchezen hitzak azpimarratzen ditu.
esanez baloratuta eta zoriontsu sentitzen dela. Pasa gaitezen gararen azala ikustera. Titularra Gipuzkoak intzidentzia 388-ra jaitsi duela da eta eremu gorritik atera dela. Argazkia Nelly Carla Alberto eskubaloiko jokalari ohiari eskaintzen dio. Eta amaitzeko Kabulen erorketa azkarrak Estatu Batuetan eragina duela azpimarratzen du. Berriaren azala aztertzen bukatuko dugu. Titularra 1000 milioi aur klima krisiak modu larrian erasateko arriskuan daudela da. Argazkiaren bidez, bandera talibanen aurkako ikur bilakatu dela nabarmentzen du. Gai aldatuz, Brasilen Bolsonaroren aurkako protestak, ikerketak eta epaiketa eskeak martxan direla jakinarazten du. Eta azkenik, Joana Jogen eta Radu Juderen filmak zinemaldiko zabaltegi saioan izanen direla aipatzen du. Joan gaitezen orain, astebururako eguraldi iragarpenak ikustera. Gaur eguraldiak nabarmen egingo du hobera. Temperatura igo eta giro eguzkitsua nagusituko da. Ipar isurialdean ere eguzkitsu egongo da, naiz eta odeigune batzuk agertuko diren arratsalde gauean, batez ere mendebaldean. Gainera, temperatura balioak ere udakoak izango dira. Kostaldean, 26-27 gradu ingurukoak eta 30 gradutik gorakoak gainerako tokietan. Ekialdeko eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da. Eguerdian, ipar-ekialdekoa nagusituko da kostaldean eta ipar-mendebaldekoa arratsalde gauean. Bihar, larun batean, giro eguzkitsua egongo da hegoaldean, eta odeiak eta urdinguneak kantauri isurialdean. Kantauri isurialdean, behodeiak agertuko dira berriro ere, batez ere egunaren lehen partean, ekialdean eta iluntzean mendebaldean. Eguerdian eta arratsaldeko lehen orduetan, tarteka eguzkitsu egongo da. Hegoaldean, oskarbi egongo da ia egun osoan. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, Araba hegoaldean eta Nafarroan izan ezik, han udako balioekin jarraituko dute. Ipar mendebaldeko haizean nagusituko da. Eta igandean, fronte bat iritsiko zaigu, nahikoa deseginda, eta horrek baldintzatuko du eguraldia. Odeiak ugaritu egingo dira eta zirimiria egingo du ipar isurialdean. Gainera, temperaturak jaisten jarraituko du. Nafarroa erdialdean eta hegoaldean ez da nabarituko frontearen eragina, beraz, giro eguzkitsuarekin jarraituko dute. Arratsaldean, ostarteak irekiko dira Araban eta Kantauri isurialdeko zenbait lekutan. Iparraldeko haizea ibiliko da. Orain Orreaga Fundazioko Koldo Amatria etorri da gure platora. Kaixo, Koldo. Kaixo. Zu moduz? Ongi itazu. Ongi baita ere. Bueno, zuek Orreaga Fundaziotik, justo pasaren astean, bi ekitaldi egin zenituzten, bata Orreagan, eta beste bat hemen, Iruñean, ez? Bai. Eta, bueno, zer dela eta, bakoitzak ez, arrazoi bat zuen, edo... Bai, bueno, bi gauzak ezberdina, baina elkar, no? Alde batetik, Iruñeko Harresiaren zuntziketaren oroimenak, eta gero Orreagako batailaren oroimena baita ere. Zergatik daude lotutak, pues hori da ja historia bat eta historia kontatzen duen modua da. Karlomagno hemendik pasatu zen Zaragozara joateko, eta egiteko marka hispanika eta ez dakit zer Zaragozaren emir edo horko jabearekin baina. Arrazoi historikoan gatik itzuli behar zuen, zen eta alde batetik ez zuen lortu menperatu Zaragoza, eta zeuzkan arazo handiak bere herriñuan Frantzian aldean, eta horrean itzuli behar zuen, eta modu, zakin nola esan, hemen usteko bere seinalea zuntzitu zuen Iruñeko Harresiak, eta baita ere, suposatzen da, Iruña osoa apurtu edo bota zuen. Eta orduan, hori izan zen, nola esango nuke,
erregailu bat pizteko horrago gudua. Bai. Zergatik, hor antolatu ziren hemengo jendeak, hemengo baskoiak, bai Pirineo alde batetik eta bestetik, elkartu ziren egiteko horrega batalla edo guda edo eta hor menperatu zen hor Karlomagno erregea. Vale. Hori da bien arteko bai, lotura. Hori da bien arteko lotura, bai. Eta zergatik dira historikoki garrantzitsuak edo zergatik ez, da garrantzitsua bi gauza hauek oroitzea. Bueno, zergatik horregako gatazka edo guda edo batalla izan zen erreinuaren hasia, esate azeta baterako modu batekoa. Hortik, hemen zegoen, bueno, historikoki dukadoa eta zakizer alde batetik, bueno, oso ez ezaguna zer zegoen hemen. Baina, hori izan zen erregailua pizteko erreinua, Iruñeko erreinua. Izan zen lehen Iruñeko erreinua eta beranduago Nafarroko erreinua. Momentu horretan ez, antolatu ziren orduan. Bai, osea, izan ziren. Batu ziren nola bai. Osea, oso ezaguna da lehen batalla, 1777-1778koa, baina izan ziren gehiago. Bi batalla gehiago, beranduago. Baina importantena, eta ezaguna da lehena, alde batetik Roland, Sansón de Roland, ospetsuagatik, baina osea, izan ziren hiru eta baldintza gutxi gora bera antzekoetan. Antzekoak. Bale. Eta bueno, orduan egin zen dituzten ekitaldi hauetara, da, zer bai. Jende asko hurbildu zen, eta zer egin zen duten ez, ekitaldi bueno, egiten hori horretzeko. Ekitaldiak lehen Iruñakoa, ja dara magu pues, bos edo zi urte antolatzen, nahi dugu hemen Iruñeko aserrietan jarri oroimen bat. Txafla bat, edo monumentu bat, edo lako bat, oza, gogorarazteko zer gertatu zen hemen Iruñan eta zer, bueno, eta izan ziren ondorioak, no? Baina dena den, ni ez udal batekin eta bestekin ez dugu momentuz lortu. No? Eta, bueno, urtero daukagu hemen Iruñan, hori, Festival de las Murallas ospetsua ez dakize, eta ez dago lekurik sartzeko gauzatxo bat hori gogorazteko, oza, agian, ekintza historikoa, pues, agian, Iruñeko importanteena aritakoa. Baina, bueno, dena zuek antolatzen dituzu ez duen ikitaldi. Gu, antolatzen dugu, ez dugu mediorik handiak egiteko gauza handia, badakigu datak oso txarrak dira. Eta, bueno, pues, hor elkartzen gara, eta bueno, hor gelditzen da modu bat zaitateatzen izan. Oza. Behintzat batzue... deika bat hori pues, egiteko, eta bueno, jartzen dugu gure txafla momentu batean, egiten dugu omenaldia eta horrela. Eta vale. Gero, pues ya, bestea. Horregakoa. Eta han, zer egiten duzue? Pues hor egiten, ja, baita, bueno, hor dara mago ja, eta piko urtez antolatzen. Eta izan da, urtean zehar, pues, gauzak ezberdinak. Bueno, urte osoan zehar? Urtean osoan zehar. Ah, bale. Urteetan, no? Bai, goitak. Hase ginen, pues, hase ziren, bere garaian, antolatzen pues, gauza sume bat, eta gero ja honditu zen, eta orain dela hiru urtez egin genuen ja, ekitaldi oso interesgarria eta oso potentea, eta pentsatu genuen egiteko herri-zerri, eta lehen egin genuen Lursaiden, eta orain dela bi urtez egin genuen Zubirin, antzerkiaren moduan. Eta, bueno, Zubirin parte hartu zuten koralak, zaldia, jendea, bueno, oso
Parte hartzailea. Oso parte hartzailea, eta bai, eta gure asmoa zen jarraitzeko herriz herri antolatzen, baina jatu zitzaigun pandemia, pandemia eta moztu zen, eta orduan itzuli gara pues, egiteko zume, gauza zume bat. No? Eta vale. Pues, hori omenaldi bat, betikoa, no? Aurrezku, kantuak, txapa bat obotatzen, gogorazteko zer gertatu zen, zer nahi dugun egiten. Horreagan bi, baina bi lekuetan, alde batetik horreaga kolegiatan, eta gero Ibaineta portuan edo mendatean hor dagoen kokatuta Roldanen monumentua. Eta alde batetik zer antolatzen dugun, pues, horreagan gogorazten dugu batalla, alde batetik, no? Eta egiten dugu gure omenaldia, horre bere bizitza eman zuten, eta borrakatu zuten, eta gero, Ibainetan, egiten dugu beste ekitaldi txiki bat, eskatzeko, bueno, zuzale batetik eskatzeko, ea desagertzen baldin bada monumentu hori, eta beste bat jarri, bere ordez, pues hori, gogorazteko zer gertatu zen, eta nor zen, norzuk ziren hor eman zuten eta zergatik eman zuten hori bere bizitza. Eta hor dago. Horretan zabiltza, zabiltzatea, zurtetik urtera. Bai, hor, bueno, pues betikoa, zer pasatzen da, pues hor dago monumentua Roldanen, eta zer gertatzen da Roldanekin. Roldan oso ospetsua da Europa osoan. Hori Sansón de Roland ospetsuarena, eta alde batetik ez dute kentzen, omen da, dela deialdi bat hori ekartzeko erromesen bai, atrakzio bat bezala. Bai, atrakzio bezala, eta karo, jendea esagutzen du Sansón de Roland, eta hor dago monumentua, baina kontra esana bat da, baina eta nahi dugu, pues, ongu jarri genuen aurten pankarta bat hor, pues, ora, nola gelditu dezake pues, hori monolito hori. No? Eta bueno, pues, urtero egiten dugu zerbait hor, eta baita ere aurten nola, azpimarratu dugu deitzen diote Via Karolingiari buruz. Osa, Via Karolingia. Hori, batetik momentuz, ez da ezaguna. Ah, vale. Bai, hori da gauza bat hemen antolatuta, hemen eta Consejo de Europa bien artean, bueno, hemen dago amigos de la colegiata, eto ez daki zer, eta hori da, bueno, betiko jendea. Osa, vale. Jende hemen ezaguna, baina mantentzen dutena betiko bertsioa, no? Eta ospatzen dute Roldanekoa, eta ez dakiz, eta orduan egin dute, deitzen diote hori Via Karolingia egiteko ibilaldi bat Europan zehar gogorazteko nundik pasatu zen Karlomagno, eta zer egin zuen tokio? Bai, ospatzeko irabazti ospatzeko edo, bueno, ospatzeko eta mantentzeko hori mito bat. Karlomagno izan zen Europako guk ospatzen dugu gurea, no? Osa, nahi duguna. Osa, errebindikatzen dugu Baskoiaren memoria eta nahi dugu monolitori aldatzea. Alde batetik, eta aurten azpimarratu dugu Via Karolingiaren asuntoa. Zer da Via Karolingia? Hemengo talde batek eta Europako Konsejuak antolatu dute ibilbide bat
Europan zehar. Zer nahi dute ibilbide horrekin eta Karlomagnorekin lotuta zer dagoen. Pentsatzen dute edo nahi dute, nik esango, ez nuke esango historia aldatzea, baizik eta zentzua aldatzea. Karlomagnoa izan zen bere garaian, Europa nahi zuen batu estatu batean, no? Vale. Europa batua. Baina zen modukoa, pues, hemen bezalakoa. Guda, batalla, eta, bueno, badaude alde batetik historiari batzuk, esaten dutela, Karlomagno izan zen genozida bat. Zergatik, bueno, pues, bai nahi zuen Europa batua, baina desagertu izan nahi nuen lokaleko kulturak edo historiak eta batu menperatzen. Bai. Eta ideia hori, osea, aldatu dute eta nahi dute, pues hori, hemengo Karlomagno izan zen lehen Europagilea, no? Eta horrela ez da, eta gu ez dugu asmatzen, ez dugu onartzen ideia hori. Orduan, ibilbide hori horren aurka ez da dut, eh? Osea, ez da, hemen pasatu zen, baina nola pasatu zen. Eta, pues, ez dugu onartzen, pues, ideia hori. Bueno, orduan, hemen dik, ez, urtatzen urteetan ere, baduzu elana. Gu dugu indar oso gutxi, haiek dute beti bezala, pues, indar handia eta diru osoa, pues, egiteko nahi dute. Eta, pues, azpimarratu genuen baita ere, pues, hori manipulazioa osoa, baita ere biak Karlomagno eta Santiago bidea. Horrekin ere? Bai, bueno, nahazten dute. Ah, ze pasatzen da, ez, Tokio horietatik. Aurten, berriro, zakizen bat urtero egiten dute urte jubilarra, eta aurten, orain dela gutxi, eman dute hasiera, no? Arte jubilarra. Eta zer egin dute, pues, ekarri dute Espainiako erregea hor paseatzeko. Hori, ez du zentzurik egin zutena, no? Alde batetik egin zuten Carlos III-aren hilobian Espainiako bandera jarri. Eta gero, Felipe VI-a da? Espainiako erregeak esan zuen, nola esan zuen erderaz, el verdadero significado del Camino de Santiago, que es la vertebración del Estado. ¿Pero qué Estado? Español, o sea, que es un censurista. Bueno, dirá de la contrasana, que está aprovechatzen dute dena, pues egiteko hemen, claro, alde batetik egiten dute Europa garela, eta gero esaten dute horregan azten dela bidea, baina nun azten da, oza, Santiagoko bidea. Alde batetik Alemanian, Suizan, ezakiz ere, eta pasatzen da hemengo frantzes bidea, baina badago kostaldekoa. Eta azten dute Europa, alde batetik, eta gero Espainiako batasuna. Bueno, algún gauza asko, ¿eh? Aldarrikatu zenituzten, aprobetxatu zenituzten bi data horiek, ez? Bai, nahazten da azkenean dena, eta, bueno, garbitu behar dugu... Alden moduan. Ezke oso zaila da, eta llegatzea jendeari, pues oso gero eta zailagoa da. Bueno, dena den, orain irailean ere beste jardunaldi batzuk, ez, antolatu dituzue. Bai, bueno. Agian gehiago noaingo baterekin lotuta. Bueno, pixkat guztiari, ez? Ez da horra garena, baizik, eta plataforma noain bosteun urte. Aurten ospatzen da. Ospatu da, eh? Ospatzen ari da oraindik. Ospatzen ari gara oraindik, noaingo batalla eta horretarako gu sartu ginen plataforma hortan. Eta horrengo hilabetean, hori jardunaldiak, oso potenteak,
nahiz eta diru gutxi izan, pues, zerbait bueno, parte hartzaile ez, bai, eta itzaldi interesgarriekin. Deitzen diogote, nazioarteko ikasketa jardunaldiak, no? Noingo bataiari buruz, baina ez bakarrik bataiari buruz, baizik eta bere ondorioak eta Nafarroko egoeran baizik hor garai hortan eta gaur egun egoera zen eta gaur egungo egoera pues hortik ondorio bat da, bai, ondorio bat hortik dator. Vale. Eta bueno, lau egunetan izango dira jardunaldiak bat izango dira Atarrabian. Eta bueno, lehen eguna irakurriko dut edo bai. Nahi baduzu? Laburpentxo bat bezala, ez? Bueno, tituluak bakarrik. Vale. Irailaren 18an Tarrabiako kulturetxean, bueno, Tarrabiako kulturetxean eingo dira lau jardunaldiak, identitatea eta gatazkatu... Lasai. Identitatea eta gatazkatu... Balbi eta iruga. Artur nasa. Identitatea eta gatazka kortasuna errenazimenduko Europan. Hori... Lehenengo eguna. Lehenengo. Bigarren egunean, ja irailaren 23an, Nafarroa. Noingo bataiaren aurretik eta ondoren. Hirugarren jardunaldia, konkista gerrak, askapen gerrak. Oso interesgarria. Eta laugarren jardunaldia, oroimenean konkista. Eta, bueno, da, etortzen dira Europako historialariak, hemengoa. Eta, bueno, baita ere, azpimarratzeko ja, ari honekin jarraitzen, anturatu genuen baita ere ekainan, udako Euskal Unibertsitatearekin batera beste ikastaroren bat. Oso interesgarria eta oso... Ongi funtzionatu zuen? Oso gutxi gara 25 persona. Eta, hombre, agian ematen du kopuru txikia baina, azpimarratzeko da, euskaraz egin zen, eta, bueno, bai ponenteak eta bai ikasleak, pues euskaldunak, eta oso... Data polita da, ez? Osa polita da. Eta dara magu, pues hori... Uztaiatik, hasi gintzen, urtero bizpairu hitzaldiak, eta oraindik daukagu... Gehiago, gehiago. Gehiago. Udazken ari behar dira, ez? Hau izango da lehenengoa, orain? Hau da, importantena. Eta gero ja, bai. Eta hemen etortzen dira, ez dakit, Euskal Herriko historiak eta gero baita ere beste unibertsitateko ikasleak. Bai, orduan. Eta bueno, baita ere egin dute bi erakusketak, izan dira leku batzuetan jarrita, Aezkoan, Auritzen, Mutiloan, eta dago prez jartzeko baita ere ikastaro honekin batera, Atarrabian, eta bidali behar dugu Gipuzkoara, ez da nahi zogartzen Azpeitiara eta Usurbilera. Eta dira, bai, oso interesantea zen, eta dira historia lau artisten ikuspegitik ikusita. Osa, dira, eta bai kuadroak eta bere kuadroak dauka bere azalpena historikoa. Oso interesgarria. Oso interesgarria, eta ateratzen dira gauzak batzuk ez ezagunak. Adibidez, itzuliko naiz hori hitz egiteko Ibañetarena, azpimarratu genuen baita ere, ez zen bukatu gerra noainen, baizik eta jarraitu zen urte luze bat.
Hemen pentsatzen da, eta horrela irakasi digu, zigun, historia bukatu zen, Nafarroko historia bukatu zen 1512an. No? Konkista izan zen oso luzea. Eta hori bainetan gogatu ginen... Zenbat iraun zuen, edo... Bai, iraun zuen, eta... gauza bat oso ez ezaguna, Espainiako ejertzitoa edo Kastillako ejertzitoa Ibañeta aldera pasatu zen. Luzaide aldera, baino gehiago. Osea, pasatu zen Nafarra berara, eta zuntzitu zuen Donibane Garazi. Uarteziz, Mongeloz, Donibaneko alkateari, bai. Hori izan zen... Hoi, burua eta izenak. Nik ez galdetu zen. Bueno, horko bueno, alkateari... Hiltzuten, bueno, karri zuten Iruñera, eta hemen lepotik zuntzen, no esaten da. Aurkatu zuten? Aurkatu zuten, bai. Eta moztu zioten burua, besoak, hankak, eta... Bai. Osa, historia oso ez ezaguna da. Ja. Yeah. Eta orduan, agian ezker, Bueno, gauza honen bidez, ez? Piskat gogora eraztean. Bai, lotu dugu, eta izan ziren Noainen, Lizarran, Zangotzan, Erronkarian, oza, eta gero, bueno, bukatu zen, komien artean, hori Amaiurren, eta horren gortea, hor Amaiurren, horretuko da. Bueno, orduan, dena denez, antolatzen dituzuen gauza guztien berriztuen kueborrian, izan dezakegu, ez? Enteratu gaitezke hor. Agian erresago ze gauza desberdin asko aipatu dituzunez, ez? Erakusketa, jardunaldiak eta... Bai, izan da oso urte mugitua, no? Guretzat, eta, pues, beti bezala ez dugu mediorik. Eta jendeko borontatearekin, no? Egiten da, beti bezala. Bueno, eta hurrengo urtean ere gehiago, ez? Hurrengo urtean, bueno, gure laguntza emateko Amaiurrekoei, espero dugu, pues, hori, pues, hemenan zerbait antolatzeko. Bai, primera. Bueno, ba, diegongo gara, orduan. Bai. Ba, ezakit, hemen utziko dugun, ala zerbait gehitu nahiko zenukeen. Horrekin gure aktivitatearekin lotuta, eta historiarekin lotuta, izan genuen ideia bat, eta pentsatu genuen ez egoela, nola esango nuke, informazio... Bueno, a ver... No, a ver, así con el barril. Vale, bai, bai. No, bueno, historiaren arira eta horregaren aktivitatearen arira komentatuko dugu engauza bat egiten ari garela. Zen gauza, bai. Zen gauza. Oso, pentsatu genuen alde batetik gure asmoa da historia eramatea jendeari. Eskuragarri jartzea denentzat. Eta modu bat da liburua. Eta liburuak. Liburu pilo bat daude, baina nun. Sakabanatuta. Sakabanatuta, eta nola lotu edo nola ailegatu edo eta nola bilatu, pues, pensatu genuen egiteko liburutegi. Historiari buruz, liburutegi bat. Vale. Eta hasi ginen, liburua biltzen. Eta jartzen dugu, liburua biltzen. Eta ze liburu motak? Historiarekin lotutako. Lehen, historiari buruz, liburuak. Baina, zer da historia? Historia ez da bakarrik erregearen zerrenda, edo zer gertatu zen hemen, eta herriaren historia da dena. Bai kultura, bai folklorea, bai euskara,
bai mendia, bai natura, eta orduan... Ba, guzti hori lortzeko, ekartzeko. Guztia, oza... Guztia nahi duzu eskuragarri. Bai, oza, gai guztien... Inguruko liburuak. Inguruko liburuak, biltzen ari gara. Orduan liburutegi handi bat osatu nahi duzu. Liburutegi handi bat, jasotzen ari gara liburuak, eta hemendik, pues, eskatzen dugu jendeari liburuak ez bota. Eraman, horrega fundazioa. Eraman, gurekin harremanak jarri, eta gustora hartuko ditugu liburuak. Bai. Orduan horretek baldin badu, ez, liburu? Bai, bai, oza, liburu zaharrak, liburu, bueno, berriak ja daukagu. Errexango da eskuratzea. Errexango eskuratzea, baina batez ere liburu zaharrak zertaz. Hori, folklorez, kulturaz, euskaraz, adibidez beste egun batean, persona batek eman zigun, gutxi gola bera, 50 liburu, euskarari buruz. Ez euskarari buruz, baizik eta gramatikak, eta hiztegiak, eta liburu zaharrak, eta liburu horiek bere destino zen, jaia... Favorra. Bai, birziklatzeko. Eta, bueno, pues ja daukagu, ez dakizen bat liburu, eta orduan, horzegatik eskatzen dugu. Erabilgarriak izango dira ez, zuentzat, eta, bueno, interesa duen jendearen zat, ere. Bai, bai. Eta, bueno, baita ere, bueno, momentu honetan, gure ideia da, liburutegi hori herriari zabaldu. Momentu ez dago zabalik. Momentu ez dago, ez, liburuak jasotzeko prozesu horretan, orain. Bai, gaude liburua jasotzen, gaude liburua erregistratzen, daukagu ja erregistratu iaia 2000, eta daukagu beste 2000. Orduan prozesu luzea izango da. Eta baina ez daukagu lekurik. Bueno, momentuz daukagu leku bat, baina... Txikia da, eta ez dakit, indarra egiten dugu hormaren kontra zabaltzeko, baina ez da posible. Eta orduan baita ere eskatzen dugu badago norbaitek daukala lokal bat. Handiagoa. Handiago eta merkea. Eta dirurik ez dugu eta, bueno, eta eskatzeko, hori, lekua eta liburuak. Espazio bat, liburuak, eta zuekin jartzeko harremanetan. Hori da... Zure mezua edo. Bai, hori da, azken mezua eta izango duzue berriak, izango dituzue berriak, ez dakit hemendik agian, pues, laupa bosia bete, ja, momentu batean, irekitzen dugunean liburutegia, pues, ja, jarriko dugu... Toki guztietan. Leku guztietan, ari. Posibil izango zen, pues, ari gatzea. Eta, bueno, daukagu asmoa, pues, egiteko web horrialde bat, eta hor jartzeko. Zer liburu dauden, eta bilatuan izateko. Zer motako liburuak, bere gaiak, bere autoreak, eta... Katalogo antzeko. Katalogo, bai. Eta, bueno, eskatu guri liburuak, eramateko, edo horko liburutegian konsultatu, eta... Ba, primeran, osa ideia ona. Ba, mila esker. Bueno, pues, zortzea gatik. Zuei, eta zuri. Eta beste bat arte. Eta bat arte. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Zizur nagusian eraso sexisten aurkako udako programazioa antolatu dute. Gaur 8:00 Joli Paskualenak kontzertua eskainiko du Zugardi Parkean programazio honen barne. Eta datorren asteazkenean, abuztuaren 25, Ipuin kontalaria izanen da Arturo eta Clementina saioa eskainiz Erreniga Parkean, 6:00 euskaraz eta 7:00 gaztelaniaz. Eta zizurrekin jarraituz baina gai aldatuz, abuztuaren 30-etik irailaren 3-ra haur hezkuntzako lehenengo mailatik lehen hezkuntzako 6. mailara bitarteko aurrei zuzendutako hiri jarduera eskaintza zabala izanen da. Izen emateko azken eguna gaur izango da telefono bitartez, eta informazio guztia udalaren webunean kontsulta daiteke. Atarrabiak 130-eko bonoak eskaintzen ditu tokiko kontsumoa sustatzeko. Abuztuaren 16-etik aurrera, izen ematea zabalik dago bonu kanpainan parte hartzeko interesa duten Atarrabiako establezimenduentzat. Informazio guztia online kontsultatu daiteke.
Bestalde, 60 urtetik gorakoentzako jarduera fisikoa eta igeriketarako datorren ikasturterako izen emateak abuztuaren 24ean irekiko dira iaz parte hartu zutenentzat eta irailaren 6ean inskripzio berriak egiteko epea hasiko da. Agendara pasatuz, gaur arratsaldeko 8etan hemendikara kale ikuskizuna izanen da euskaraz. Igandean, Airezabaleko zinemaren txanda izango da Adios pelikularekin. Gaueko 10etan hasiko da eta ez da 16 urtetik berakoentzat gomendatzen. Urrengo astean, gainera, ostegunean arratsaldeko 8etan Txutxin Ibañez y Los Charrosek kontzertua eskainiko dute eta datorren ostiralean 20 berriro taldea arituko da. 3 eta 18 urte bitarteko ia 800 hauretan erabe ari dira parte hartzen udan Iruñeko udalak Cowork Kids programan antolatutako hiri kanpaldietan, zeinetan ia leku guztiak bete baitira. Eskaintzaren artean, lehenengoz, 3 eta 5 urte bitarteko aurrei zuzendutako kanpaldi bat egin da. Aste honetan, nerabeendako eko kanpaldia izaten ari da, eta besteak beste, IES jokoak, kontzertuak, DJ saioak eta piraguismoa eskaintzen ditu, bai eta 6tik 12 urtera bitartekoendako jarduerak ere 3 ikastetxetan. Udako hiri kanpaldien udal eskaintzak hainbat modalitate eta adin tarte barne hartzen ditu, non ordaindu beharreko eta doaineko jarduerak uztartzen baitira, haur eta gazte gehiagoren gana heltzeko, Cowork Kids programaren izaera unibertsalari jarraiki. Nerabeendako doako hiri kanpaldia, 13 eta 18 urte bitarteko nerabei zuzenduta dago, eta planetaren zainketa du ardatz. San Bartolome gotorlekuan egiten ari da abuztuaren 20ra bitarte, 4:00-8:00, 80 parte hartzailerekin. Arratsaldero abuztuaren 9tik hainbat jarduera proposatzen ari dira, hala nola Raguan Dialo eta Duo Didimaren musika ikuskizunak. DJ saioak Alex Mugirorekin, Land Art Lantegiak ingurumen hezkuntzako museoarekin elkarlanean, Magia Lantegiak eta Antzerki Jolasak Gaztediaren etxearekin batera, piraguismoa, ginkanak eta klima aldaketari buruzko IES joko bat, bai eta kilometro zeroko produktuekin egindako askariak ere. Kaixo, Beatriz, zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi, ongi baita ere. Bueno, duela gutxi hemen, egon zinen, ez? Ordi bizi jaialdiari buruz hizketan. Eta, bueno, hitz egin dugu ipuin kontalari desberdinekin, eta badakigu hori primeran doala. Eta gaurkoan, bueno, beste kontu bati buruz, arituko gara, ez? Ere? Orkiko basoan baita ere. Baina kasu honetan, yoga. Bai, badakizu azkenean, orgi dinamizatu nahian, nahi ditugu kultura arloan eta wellness edo osasun arlo hortan ere jendea pixkoat gure era hurbiltzea, bai? Eta, bueno, orduan zer egin duzue, yoga ikastaroak ez antolatu dituzuen? Bueno, ikastaroak ez nuke horrelakoik esan, baizik eta tailer txikitxo bat ere, 2 orduko tailerra 4 asteburuetan, 4 larunbatetan, abuztuan 2 izanen dire eta irailan beste 2. Eta orduan zer dira, tailer txikiak, baina jarraipena dute, nola baita da egun solte batean joateko daude pentsatuak? Hori da, bakarri daude pentsatuak, bakarka joateko, alik eta jende gehiago ere sartu alizateko, eta beraiek ere pixkoa probatzeko, ja gustoko duten, gero teknikak ere erakutsiko dira, gero bakoitzak bere etxian edo bere soroetan, edo bueno, nahi duten tokietan ere praktikatzeko. Bale, orduan ez da, lehenagotik ez da jakin behar, ez? Zertan datzan jogak edo noizait praktikatu behar denago. Hori da, ikusi dugu jendeari ere beldurra ematen dio, ez? Batzutan jakingo dudan, ze maila daukaten beste guztiek, lotxe izango dudan hau praktikatzen edo ze, eta orduan denak hasten dira baxu-baxutik esan bezala jakin barik, eta horrela bai lortuko dute ezagutzea, ja gustoko duten edo ez, gero ja bakoitza sartzen da asunto hauetan eta igual pentsatzen du, bueno, pues hau niretako ez da, edo bada, eta gustora izaten naiz. Gainera, bueno, yoga berez da hori erlaxatzeko, ez, edo rollo horretan. Bueno, lasaitasuna ematen du,
jogak ere elastizidadea ematen du, jogak beste mail batera igotzen zaitu, ez, esan bezala, eta horrek eragiten du, zu pertsona bezala igual edo nerviostota izateak lasaitasuna ematen dizu, zengatik teknikak ematen dizkizu zu nola lasaitu behar duzun egiteko, ez? Beste alde ere izan daiteke beste, ez dakit nola esan, ez? Adibidez, gaizki sentitzen baldin bazara ere, zure sentimentu horiek, zure minionik ere kontrolarazteko ere balio du jogak. Eta naturarekin bat izatea, beste ambiente batean ere edo ez izatea. Eta nola bakarkako lana den, ez da taldean egin beharra. Eta edozein tokitan egin daiteke, pentsatzen dugu hori oso, oso ona dela, bai? Hor Japonia aldean eta beraieko azkate beraien teknikak eta goizero egiten dituzten naiz helduek naiz gazteek ere parkeetan eta horrela lanera joan baino lehen eta oso ongi etortzen zaie bere bizi guztirako, ez bakarrik lasaitzeko, baizik eta ongi izateko, sasoitsu sentitzeko, ez? Hortaz, jogaren asuntoa ez da Japonetik etortzen noski, bino jogak ere olakoak sortu nahi ditu, ez? Olakoak ere izatea nahi du. Eta gure mundu hontan badakizu oso aztoratuak ibiltzen garen aldetik, ez, umeak, lanak, bortan ere, bakaziotan ere aztoratutak, hortaz, beste bizitza beste modu baten ikusteko, ez, nek uste onuragarri dela bai. Eta, bueno, esan duzu ez, edonon praktikatu daitekela, baina baso batean egiteak, ez, beste sentsazio batzuk edo emango dizkio. Hori da, guk nahi duguna, jogak ere ez da naturarekin harremanetan jartzeko, baizik eta bakoitzarekin, ez, berearekin, bere buruarekin, bino baso batean ere egiteak, nek uste lasaitasun gehi ematen du, ematen dizu aukera ere joga beste modu baten bizitzea, ez, hau bizi eraztia, ez da. Eta, bueno, eta nork eskiniko ditu, tailertxo hauek? Bueno, begira, erizain bat eskainiko ditu, Jose Francisco dizena, Arrek denbora asko eman du hor India aldean ikasten eta orain gurekin etorriko da saio guzti hauek egitea. Guk ere gure langilei, fundazioko langileri eskaini egin diegu eta eskaintzen diegu urtero yoga klase batzuk beraien lan gunean ere. Ba, gizu azkenean ere batzutan lanean egitea bat abestearekin, ez, hor sortzen diren zeak, bueno, konektzioa, bai? Bai, tentsio horiek ere. Hortazuek ere, xaloa telebiztan ere posible duzu egitea, no ez nahi ka. Noski baiet, deitu harko diogu orduan, deitu horri. Eta, bueno, eta zenbat plaza eskaintzen dituzue edo momentuz libre daude eta izen ematean kontua nola egin behar da? Bueno, esan beharra dago, Debalde dela, hau dena. Debalde da, zengatik, Ultzamako udalak eskaini zuen subentzio bat, fundazioak eta irabazi gabeko entitateak parte hartzeko eta eskaintzeko edozein aktibitateak. Eta guk jogaren aldetik proposatu ginen eta aurrera eman ziguten, baietza eman ziguten. Eta orduan Debalde da. Bakarrik ordaindu behar dena da Orgi Basoko parkina, 3 eurotan kotxe bakoitzeko, bai? Hortaz, 2 pertsona kotxe baten atontzen balin badire, 3 euro besterik ez dira ordaindu behar. Eta baude, egun bakoitzeko, 20 plaza, bai? Etorri daitezke, eta nik uste beharrizkoa dela ere familia osoa etortzea, umeak, helduek, denak batien, batera eiteko. Gainakoan, Jose Francisco oso, zera, ona da, ez? Alde hortan ere, naiz eta batzuk oso helduak izan, bestatzuk gaztetxoak izan, oso ongi eramaten ditu klaseak. Eta hori, 20 plaza besterik ez daude. Hori gure web horrian ere hartu daitezke, irubebikoitza.granjaeskuelaultzama.comen eta bertan posible dute hori, hartzea txanda, edo zein beraiek nahi duten astebururako. Posible dute ere, 4 asteburuak ere hartzea, guk, oza, posible da, errepikatzea ere gustoko baldin badute. Orduan ez da, zehazki berdina izango, asteburu bakoitzeko saioa. Ez dut uste. Berak, Jose Francisco keikin duena da, zenolako pertsonak etortzen diren, horren arabera, gauza bat egin edo bestea egin. Orduan, adindez berdinetako jendearen zatera egokia izango da, ala agian zuzenduko dio ezakitez, gaztei esan proposatuko diarik eta bat eta helduagoei beste bat, ala denentzako izango da berdina.
Bueno, hasteko esan beharra dago, subentzio hau, pixkoat zuzenduta zegoen 16, 30 urte bitartekoen dako. Eta hori nahi genuen lortu, lehenengo hauek izango dituzte prioridadik, sartzeko plazetan bai. Eta 16, 30 urte hoien bitarten ez baldin badire etortzen, beste guztiek ere sartuko dira. Horta zer nahi dugun, pues gazterie, pixkoat lasai eta beste modu baten bizitza bizitzea, ez, esan bezala. Bueno, gainera, momentu guetan, jogan nahiko modan dago, ez? Konfinamendu eta gero nik uste dut jende gehiago asistela pixkat hori praktikatzen. Bai, jogarekin beste toki batera joaten baita. Naiz eta fizikoki hemen izan, bakizu lortzen duzu, ongi egiten marin baduzu joga, beste toki batera ematen zaitu eta horrek ere liberdadia ematen dizu, ez? Eta beste bizipen batzuk ere izaten dituzu edo beste erabatien. Hortaz, horrek ere ematen dizu beste askatasun bat, esan bezala bai. Bueno, plaza libreak daude, ala azkar betetzen ari dira? Azkar betetzen ari dire, baina badire baton bat ere. Eta nahi duenak ere, alik eta azkarren nik gomendatuko nioke hartzia, porxeak aso ere bate gabe gelditzen baldin bada. Bale, primeran, orduan badaz bada ez, Granja Eskolako webunean hori eskuratzen dira. Eta debalde da, bakarrik kotxaren parkina ordaindu beharra dago, besterik ez. Hortaz, nahi guzti hori animatzen zaituztet, onat etortzea, beste bizipen bat edo beste sensazio batzuk ere izateko, ikasteko ere joa gure egunkortasunean ere sartzen, gu kontrolatzeko eta guk osasuntsuagoak eta hobekiago bizitzeko ere. Bueno, ez dugu esan, tailertxo hauek zenbateko iraupena izanen dute? 11:00 hasiko gara, eta ordu bateraino iranko du, bi ordu. Bale, eta orduan bi ordu hor, ez? Lasaitzeko, basoaren erdian, plan polita. Bai, seguronik hirugarren zenbaki hortan egingo dugu, hor badago aritz eleanteat, eta horrek ere asko eskertzen dut laguntzen du, ez? Hortan sartzen, trantze hortan sartzen ere. Egi, eta, bueno, horrek hasiko da nek uste Jose Francisco lehenengo azaltzen zer den joga, nola egiten den joga, zer beharra dagoen joga keitia, eta gero ariketa desberdinak erakutsiko ditu, gero bakoitzak bere etxian edo bere barrenian ere egin ditzan. Bueno, orduan mundu guztiari irekitako jarduera, ea jende gazte gehiago ez animatzen den, hori dela pixkatzen helburua, baina bestela, beldurrik gabe edo nork eman dezake izena, maila guztientzat prestatu da. Hori da, gazteek, nahiz helduek, nahiz aharrik ere, denundako baita. Bai, ez abehar ez, kristonez elastizitatea edo mugikortasuna. Ez. Egainakoan, ja, bueno, jende helduok etortzen mani badire, hirurogei urtetik gora, seguronik Jose Francisco gomendatuko diote aulki batzuk ekartzea edo ez dutelako behar lurrean botatzea ez olakorik egitea, eh? Bale, primeran, ba, ez dakite zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken, ez? Hala, beste gabe nik uste dut oso argi gelditu dela zertan datza eta nola eman barten izena. Horgi basoan espero zaituztegu joga taldeetan joga egiteko, ikasteko, eta, bueno, wellness delako zea, ez, filosofia hau, edo ongi sentitzaren filosofia lortzen, ez da? Agian lehenengo kontaktu hori eta gero, ez, jogiak bihurtzen dira guztiak eta engantzatu. Zerratik, ez? Hori da. Ba, mi esker, Beatriz, zurek esaturik ahatik, beste behin. Zuri ere, neri deitzeatik, eta hemen tartetxo bat emanagatik, bai? Noski, ba, beste bat arte. Urrengo arte, mi esker. Beno ba, gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta ongi pasaste buruan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.